Roman Agirrezabal osintxura etxera bueltau dela aprobetxauaz, berakin indogu itzordua eta Argentinako hainbat sendabela erukiko ditugu gaurkoan berbagai, bere eskutik. Zaldeon, Roman? Berdin, posten nueneko. Bai. Betik, Argentinatik indako elkarrizketia eta gero hemen bertan, osintxun. Oina aurrez aurre, azkenean, 21 urteen ostien, bueltan zauzulako, ez da? Bai, 21 urteen, bai, 20 pasatxo. 20 pasatxo. Pasatxo, bai. Eta zela ikusi duzu? Zeure ingurua? Ne burua ondo, gautzak, gero berbainiko gu horren gainean, baina oso ondo ikusi bat, bai Donostia aldia, Horixo partiak, eta Osintxo aldia bai, bueno, kalia igual, txaukain olako zein, baina bertago jendia, gure sasoiko jendia, kanpo arte joan asko berga eta bezaleko bat da. Baina gaztiak, bertako ikusi ditua, bertan daela Osintxo, etxe berriziape bain da, eta horrepe asko launtzeok. Eta orduan osintxun daela eta posa ondo. Eta hemengo bazarrexea oso ondo, dana berriz, ondo pinturiakin da ondo zerta, eta barrexeape, berrexeak egotekoek, eta alabe jende gaztia be, bazarrexetan batzuk gutxik gabe, baina asko naiz da utzik egon egunero etortzen diena bazarrera, eta ondo. Oso ondo, dana ala gaurkoan sendabelarren inguruan egingo dugu berba, izan bez han Argentinan zeure egunerokoan zati handi bat, sendabelarren bueltan iten dituzu, ezta? Bai, sendabelarrak eta arrexean, bai. Oso ondo, kontau apur bat, zelakoa danan zeure bizitzia, sendabelarrekin ze lotura dakotzun? Bueno, nik basarri handi baten bizinokan, eta orduan noin dauzkatena hiru eta 10 bat olio, beste hainbeste ipiniko ditua, zaila arrautza bezartzen ditutelako, eta gero neuretako oliuak, oli asko eukitzeko. Eta baitxe kanpoko jendia ibe, zela sartzen garen, da fama hundixea hartuko, eta tortilla egitza itxueko, eta lau arrautzakoa patatekin, da jende guztiak edatzen du, guztua. Eta sendabelarrak saltzen dituzu, bai? Bai. Postua jartzen duzu, zure etxe inguruan, eta antxe saltzen duzu? Maixak, ipinitza euskal, eta goizen gero lekutxoa jauka gauzak horretzeko, zaitzik 100 metro ero, etxetik 100 metroa edo, gutxi gora ero daukaten lekua saltzeko. Alabe, bertan mendikuak, geixen bat, han dauzkaten batzuk, boseiba bakarrik, eta, baina aukeria, aipatu moduan, 7.000 sendar desberdinen liburua baukat. Alabe, bertako Unibertsitate Nazionalean, Merlokoan, 3 urteako kurso bat itxena jabekan, sendabelarren gainean, da aromatikak eta olen gainean. Orduan, ez jakinean, pentsau nola gauzetan sartu nahi zen, da oso gustora. Sendabelarrekin eta arrexekin. Arrexean desberdinak, pila, 4 metro tardikoak. Handa, 2 hilaretan da desberdinak. Arrexean izena, zertako dan, eta papritxo genuteko bat, eta, bueno, beste mundu bat, eta nauen lekuan gainea. Eta guztua. Eta sendabelarrekiko saletasuna han bertan, Argentinan, hartu duzu? Bai. Han buruti paseo etxaten egiten. Eta han lortu nagoen bertan, etxian dauzkatelako gauza asko. Eta, gero, itxen ebana, ni betik tabernetan egoteko, taberna salia beti izeno, eta han be, mendiko jendia eta tabernetan txikito bat hartzeko, eta besti egiteko, jokuan egiteko. Eta han jende nauzi batzuk ezautu nahi joan, eta horase berbetan, esaten batu eta ekarri. Hartu batu, eta duten dituan taberna. Eta tabernean, hilditzuk, txik, 80 urte inguru ezken horrek jende honek, eta esaten, hau dok izen hau, eta dok hortarako, da besteak, eta ni dana hartzen joan dana, eta hortik hasi dituen poliki, eta gero, beste guztu hartu, eta bueno, hortik hasi zuen dana. Gero ingo igual errepasotxo bat banan, baina igual guztago esaten unibertsitatekoa apurate lantzia, ez da? Zer dela eta unibertsitatean ikasketa horrek iteko gogua? Bai, aukeria da holako eta ez ez dalako ordaindu bier. Orduan aukera hori izena emondo zen, bertan sartu, no? Eta guztua zabitz? Bai. Asko ikasten? Bai, guztora. Gero, batik bat alabe hango erakusteli egitea, kontu bat zaitu, nik gauzanak idatzi zaitu, ehune hoitzekoan ehun karxa. Zeitzen duten, zeinekin ibiltzen zen, dana ehun karxa. Da euskara zeitzekoa erdera txosta gerten behitzen, ez du? Eta dana hori, eta esan, guztora, oso guztora bizinok, dok 2.200 metroa, eta handi ikusten duk, 100 kilometroako errexape ikusten etxetik, bai alde batean, bai bestea, eta luzea.
Oso ondo. Bueno, esan duzu, bost bat sendabelarrekin lantzen dituzula gehien bat, bost bat sendabelar. Guazen banan errepasotxo bat itea, alde batetik agentziana izenekoa. Bai, agentziana, mendizian agentziana esatea, dok, mantzanelian modoko bat, oso mikatza dok, mikatza baina oso mikatza. Eta hori, ertezten da, sasoia dok, uda denporan, oin han egua dok, da uda denporan, da izotzak azten direnean, zertzen, dana zuri jartzen du dana. Da orduan batu, eta gora beran bada honean, o gibelantzako, ero estomagoko, o artritis-antzako, ero bestintzako, nik izenakin eta zertagako dan, eta nola hartzen dan, ibiltzeko batan. Orduan, boltsatxo baten, sartzeitxoat, boltsatxo baten, eta berrotamar pesuan sartzeko bat, oso merkea. Era jendia bera esateko, baina oso merkea dukak. Bueno, mesedearko balimbo ni hori nahikoak, eta beste ez. Oso ondo. Beste bat, pulmonaria. Pulmonaria hori duk, etxen bertan be pile bat dukan, ostro zabal bat, handi bat, eta eitzen dan, hori hartzen dana duk infusio mailan. Eta hau pulmonaria bai, ostro batzukola, da pulmuietan gora bera dianean, hori hartzen du pulmonaria, horretxeko izen hori be. Marcela be bai. Marcela hori duk, tripako minak, estomagoko gauzak, gora bera denean, da gero, edateko gauzak itxe dituek asko horrekin, Marcelak egin. Bai, oso, etxe esate bateako, hartzen du hori, infusioan hori, eta hone, ordulaen barru, ezer ez dut lehuko. Segurunak komunea jungo haiz, holago zomat, dana osatuko da dela. Izen berezio bat baita bai, Barba de la Piedra. Bai, hori arxetan, haitzetan, egoten duk pedauta ez duk, haitzetan. Orduan, soltatzen duk, eta batu itzen duk. Asko, mendixan, behian ez, mendixan goizan. Eta orduan batzen duk, hori bai irakin bidala. Zaitik, arritxu edutza dituk, da irakin, bi irumituan ero, arrexak soltatzeko. Eta gero, eukipuzkaten, pasau, eta gero, presamarra, hauan balin bada, hauen erabili alde bat eta bestea. O, bagin balin baukak, espanetan, o haineko mina balin baukak, hori erabili ditzen du. Hori anestesiko naturalaok. Da gero, ez tarrexean balin bada, zerroza, ez tarrexean balin bada, hartu. Eta lasetxasuna kristona emoteko. Buskan mikatzaok hori be, ez da hainbeste gutxi gota bidiko hori. Da gero, petxuan balin badabe, hartu ditzen du. Da oso hona ditu horrepe. Eta gero, azkena, kola de kirikintxo. Bai, kola de kirikintxo fama ondixa dugu. Zaitik, hori barizak eta odolako gauzen da. Da gero, batipat fama ondixa hartzeko, sakilantzako eta afrodiziako moduan. Bai, Viagra naturala esan dugu, ez da? Bai, hori infusio moduan hartzen du. Eta baitxan oitxuria zela mate hartzeko, bedarrekin, barekin nahaztu eta horrekin nahaztu. Hori kontu zibiliok, te moduan hartzen bost zati hondi bat, hori 10-12 egun da gero lahen biok. Ez dela igual kriston berako hartzen du, orduan matigan zati txiki da etxauk ardurek, baina ondixan balen kontu zibiliok. Zainoin bida. Bai. Oso ondo, eta ja bukatzeko azkena, Zeledonia oker esbana hemen Madrietik eroen bidozula. Bai, hori Europa mailan hemen inguruetan jaukitxurian, eta han etxau. Eta hori dok, batipat kontu zibili biaok, eitzen, tinta moduan bezaltzekoek, beste gauzatzen moduan, eta gero ostrua behotetxu. Baina tinta moduan daitzen danean hori dok, niretako alabe oso nahizengok, kataratak geizteko. Horrekin be probatxo bat inbieko. Han alabe jende asko hauk horrek gauza horrek egiten dituena, eta oso interesantiak han bizidan mundu hori ez doik, sendabelarrekin, eta nik oindala 3 urte, pasotxo, mailukien apurtzen, arri batean hartu nuen kiston golpia. Eta baina ezina joan. Eta zauzten, joari lezkanona, lezkano horrek ikus zeitzun. Junitzuan lezkanona, eta beha ibili ezin da arrastak ebiltzen dugu azetan, eta eitzen da bena dok, galdetu, nun jaixo itzan, zemat urte euskaken, eta gora berak, eitxe ditu, eta ontzi batean, azia botatzen ditu. Azia bota, eta bueno, ez zauztan, daukak, ez gintze bat, bihurritxu bat, da emezazpi vertebra minduta. Pentsaik, eta nahi joan, bi aldizkun, Listo, Bai.
Oso ondo, Roman, mila esker, sendabelarren mundu hontan sakonduta barneratzen laguntziagatik, eta placer bat, beste behin. Jo, bai, niretako, aukera hau eukitziak inda, bueno, hainbeste jende esaten oztalako, ikusten da belako, aurreko alkarrizketia eta ana, eta, bueno, zehoztak balio balen bajo bestientzako, niretako kisto pozak, eta betiko moduan, maieria hola aurrera bolie. Hori, oso ondo. Eskerrik asko, Roman. Zorreatik.